Zergatik izendatu da errenteria eremu tentsionatu? Etxebizitzaren alokairuaren hileko bataz bestekoa, KPI metatua baino gehiago igo delako azken 5 urteetan. Horrez gain, etxe bakoitzak bataz beste, sarreren 30% baino gehiago bideratzen duelako, hipotekaren edo alokairuaren kostua ordaintzera. Etxebizitza ez delako eskuragarria. Eta erakundeoi, etxebizitzarako eskubidea bermatzeko, merkatuan esku hartzea dagokigulako. Ze ondorio dakartza izendapenak? Alokairuan bizi diren herritarrek gaur egungo alokairu kontratua 3 urtez baldintza berdinetan luzatzeko aukera izango dute. Alokairu kontratu berrien prezioa ere mugatuko da, azken kontratuko prezioa erreferentziatzat hartuta. Azken 5 urteetan alokatu ez diren etxebizitzen kasuan berriz, alokairu prezioa Espainiako gobernuak zehaztuko du erreferentzia prezioen indize baten bidez. Alokatzaileak 5 etxebizitza edo gehiago baldin baditu ere, alokairu kontratuaren gehienezko prezioa erreferentzia prezioen indizeak zehaztuko du. Etxebizitzaren arazoari aurre egiteko neurri gehiago garatuko dira? Izendapen eskaerarekin batera, udalak 3 urterako plan bat adostu du Eusko Jaurlaritzarekin etxebizitzaren arazo konplexuari eskura dituzten tresna guztiekin erantzuteko. Planak neurri hauek jasotzen ditu besteak beste. Etxebizitzen erabilera turistikoa mugatzea. Etxebizitza gehiago eraikitzea, tartean etxebizitza publiko gehiago. Etxebizitza hutsak mobilizatzeko neurriak indartzea. Gaur egungo etxebizitza parkea birgaitzeko neurriak garatzea. Etxebizitzarako sarbidea errazteko laguntza sistemak sendotzea. Erakundeen arteko elkarlana indartu eta koordinazioa hobetzea. Etxebizitza helburu.